Bueno, zemuz junda lasterketa, ze sentsazio uki dituzu? Sentsazio, ez dakit, ona, izan da motxagoa, iaz baino motxagoa izan da, eta oso azkarra izan da. Ibilbide aldaketa horrek eragin du, ezta? Bai, niretzako ben. Ez dakit, izan da erresagoa, niretzako, Barritarra, espero zenun? Bueno, zeo zer hartu, bai. Bigarrena ez, hirugarrena agian, bai. Lehenengoa, oki baldin badago, beste maila bat da. Nola junda lasterketa? Juntu juntziate hasieran? Ez dut inoiz ikusi. Ez, ni bakarrik atera naiz, lagun batekin, berarekin, eta ez dut inor ikusi. Gero ikusi dut bigarrenari, ni aurrean, eta nire gura izan da aporilla. Eta nun aurratu diozu? Hipodromo alderan, uste? Zazpigarren kilometroan, edo... Pasa den, eta pentsatu dut, aurrean, segi aurrea, bestela, pentsatzen bazea, bestea erretenotzen dut, eta toma pasako. Oso ondo, mi esker eta zorionak.